Egunon, zer gisa zauzten? Ongi, eta zuen. Ongi, bai? Segunda gaur? Seguna. Hortzeguna. Apirillak? Beriren borta. Bortza, Bier Elizondoko udaberri ferie, Ibili harko du, bizkak urten. Mamarko duzu bueltaxka bat. Bizkat. Ongi ba. Ganadero izanak eta kuzierto ganadero, nola da? Animalek ikustera, Seguro. Ederki, egunero bezala, eguneroko berriak irakurtzen ditugu. Atzo adibidez, Belateko tunelen obra zirela eta hitu ginen solasian. Gaur bertze, pilpilia dagoen bertze gai bat eta solastu behar dugu. Gainera, zuen aferetako bat da, pentsioak. Berriaren titularra, manifestazioak erretiratuen pentsio duinen alde. Orain arteko pentsioak ez dire dexentiak. Nola moldatzen zate pentsio hoiekin? Gure pentsio klasea txikiena da. Zure pentsio klasea adibidez baren txikiena da, Ara, gure aldean doble kobratzen dute, fabrikan esanekoek. Eta ez gaude berdin bizi, elkarrekin gaude, eta hortantze diferentzia. Eta guk indugu lana hauniz gehiago, fabrikante baino. Guk baitu haunitz egun intunak, gaute egun, uita labordu lanean. Ongi etorri, urra honditan zaudete. Gaurkoan, urlo itxuetan esan beharko genuke. Bizitza osoan lan egin eta gero, gure arteko jubilatu askok, 500 eurotik 700 bitarte kobratzen dituzte hilero. Oso nekez bizi daitezke diru kopuru horrekin. Eta ongo generazioek guk geukana segura eta apurre zuek ez dakazue. Da hori de barbaridade handi bat. Hori de gure gobernantiai arpeire botateko, baina egun batin bai, ez da zelan ez zuen urteten zuen manifestazioin, baina egunero. Benetan, A ber, izango txugete dan hori, zelenian daukagun konzentrazioa udaletxok aurrian. Aldabenak, etorri, bultu behite menipen. Ze geuk esparu konsegiduten hau etxia, inok ez dauengo. Ni neutezlako badakoatazmua juteko. Zu ez dugu zarire, no? Gube, bai. Bueno. Eta berriki kalera irten dira, injustutzat jotzen duten egoera salatzera, pobreziara eta duintasun faltara kondenatzen dituelako. Ez dut entendiuten zuen moroko jente gazti preparau, inorze ondanik eta gaztetasun preparauen azaze, dakizue danetik, estudizazue danetik, hizkuntzak, karrerak, 8 kuarto guztik, eta on, 1000 eurista dana, suerti dakarrez. Ez que ez dut entendiuten zelan hain pasibikamente onzeinkie. Bilbo referente bat izan da, oain arte. Urtaren 15 hasi ginen konzentrazioak egiten. Bete enik, uste ikusi argazkisak, jentez beteta. Eta dagoen giroa oso ona da. Badaude tirabira batzuk, baina oroar giroa oso ona da. Zatozte, haien nekeak eta pozak gurekin partekatzera. Ukigarria. Harrigarria, uste denak ez duela espero, hainbeste jente gotea. Bai, noski. Inork ez zuen espero, horren beste jente egotea, Izugarrizko arrakasta, ez da? Bilbon da jente asko juntetan da. Ez tozu konparako Bilbo legitxo bateaz. Bai. Ia, zarre lortuten badu da non arte. De 636 a 1080. Bete, hoxe bitxartioi. Guk ez da humerozi horren beste. Zuek ere aserre zaudete? Aserre. Zeite izo aserre gonta. Bakarrik sentitzen duguna da. Baina protestatu behar da, egoera horren buelta emateko. Plan de pensiones. Ebera que berdabe, plan de honradez. Mínima honradez. Azarratutegaz. Azarratutegaz, baina benetan azarratutegaz. Benetan azarratutegaz.
ez da pose bat. Zepetan duzu mareke, bai ez da? Ni bai. Horretxaik ba. Nik animu dakotez. Animu baukazta. Hori, klaro. Gautzako espada beha, onko zegoen, Gero mintzako. mintzako eta atzeti datu zen gazta guzti zentzat. Ederto. Bai, ba, aleina ikan badugu, danon arte zeo zerretxia. Geixenetan etxingel ditxuri zenape urtenen jabe. Hau ja geixei xerata. Ez da eskubidek. Zuke bai izan, Rak? Bai izan. Bai, gube konforme esan dozunakin, Ederto. Hane kutsuko gara, no? Vale. Ederto. Muy bien. Aleginduko gara. Mirta bat ezabe. Nik bai. Jolin, ezamakala. Bateko. Bateko guazgan ere. Biru lau. Biru lau. Ni bateko dagoet. Bost. Hemen zer da? Biru lau. Batekua, bostekua. Bostekua. Zuk? Hemen zeikua. Nik ez dagoet ezer, Listo? Hake nahi na. Bueno, banaz Karmele Iparragirre, naz ondarrutarra. Ondala 73 urte, jasonitxan 45, eta bixinaz arrasaten. Na eskondute, eta bueno, alargundun denaz, eta aurretik banatu egin itxan. Zeme bidakaz, baina bata bizide Londresen, da beste bizide arrasaten, baina beran etxin. Jente geixenak, emakumik eta larguna gazenok geixen bape, dakauz 700 eurotik berako benzinoek. Euneko 87. Barbaridadi jentik. Jente asko dakagolako benzinoek. Eta horreaz gaur egunin, zeuk esango estazu zelan bisileiken. Ba kontu kondoa eta finin ibilitz, zebezelan ezin zinkea ja. Colonel, the many manses, bleeding sky, cry for hours. Dropping peace bombs, collecting prayers. Sky that mirrors, sky that stares. I see. I've been to the mountain, and I walked on the shore. I see, but I can't see him no more. Baina jatekun, mierdeik ez du jaten. Hor, gustaten gata jati, solomiluik eta floritureik ez. Baina jateko, bertaku, kilometro zero, hori xona, ez zelako erositxe gero hemen pasazina, pasada barriro, eta, bai, eta arraine ondarrutik. Hori gaina garratiz etorten da geixenetan. Iberdrolak ez dakar topeik, baina egu topi dakau. 2011-etik ona, dakauz benzinoik kongelata eta bakarrik igoten da 0,25. Ogi bat bezin zinkerozi, 0,25az. Ba guri oixa, gure benzinoik oixa altzaten dizurtero. Egunon Lourdes, egarratzen dira.
Orduan beste gauza guzti juten diz gorutz, da gure pentsioi gelditzen diz kongelata. Porko hori de kongelata gelditzi. Burle etxide hori. Eta hon urten dau, petrikilo batek, ez da enakoraten zinean isena, baina Rajoyen lagune eta beran lagune eta beran korten albundana esaten pensionistak ez gazela pobrik, ze geixenok etxidakauela en propiedad. Ez que hori entzune barin benetan, zu hartu neban. Osea, ja, nahi dabe etxe baipe gelditzi, zubisan azpire junbiga bisitxea, etxe pezi gehin keuki geureik. Orduan, gelditzen gazgun bakarra, gauza bakarra benetan, da dignidadi. Hori badakau, eurak ez dakarrena. Zendeman pentsaten, niri olako pentsinen zistrinaz gelditzuko nitxaken, eta ez nitxan gelditzu bir. Dakat pentsinei zistrine haintzen da zenak da zelako. Ze kontzientzia pixka-pixka teukiko baleukie, persona nauzisa, bizi guztin biharrain jaben personak, olako pentsineekin litxakez, lotzatuen biko litxakez. Hori, gainea karti bisaltze hotzu ezaten, zure pentsinoi altzatzu hau 0,25. Paperetan gesa gaztaten dabe guri igotzen dabena baino. Egixera hori, ez da ezati, egixera hori. Paperetan da zelotan, ez dabe baten, baina balizu antxikuten da. Eta horreaz diru horreaz ez eleike bizi. Horrek ez dutzu bizitzen dignamente bizitzeko. Hori de zeo zelan bizitze. Nik daka suerte handi bat. Dakatela semebi marabilosuk, eta la ondo etxezte premini dakatenin. Baina hori ez da kontu. Ezagutu berri duzue Karmele Iparragirre, duela 73 urte Ondarroan jaioa. 27rekin ezkondu eta Arrasatera joan zen bizitzera. Badu gogoan garai hartan zer gertatzen zen etxetik kanpo lanean zebiltzan emakumeekin. Baina nire lagunak lana etxen benak hemen Arrasaten, ezkontzen zinin, emotetzen doti eta juten zin kalea. Osea, emakumik zetako zin, pa criar hijos para el cielo. Ezin bene biharrikein. Umik ekarri eta umik hasi. Orduan esan egoten, guardeixeik eta lago hau zaipez. Eta nire brezemik guztua, hasi nitzu zen, gozaten eurakin, eta ez gata damuten bape be. Nire zenarrak bankun etxe ban biharra, banku Gipuzkoanon, eta soldata politxeukan, eta nik neukan, nire ambizio zinoz ez naz, nik diru akumulatik ez dut inoz pretendiu, ezin izan dope ez da, baina ez, ondo bizin itxan. 57 urte zituenean, senarraren gandik banatzea erabaki zuen Karmelek. Lana egiteko bere burua aurkeztu zuen Arrasateko eskola publikoan eta jantokian aritu zen 10 urtez. Zoritxarrez haube, horre biharrok emakumik etxen dauenak, horrek eta umi zaintzik eta horre dakarre balizu, ixe, 0 patatero. Ezagunda etxeko lanak ez duela kotizatzen eta berdin zaintzari lotutako beste zeregin batzuek ere. Hasierako urteetan, Karmele familiaz eta etxeaz arduratu zen, gero eskolan beste pertsona askoren umeez. Posible izango altzuten, garai hartako gizon askok lan bizimodua egiterik, haientzat zaintza lanetan ari ziren emakumerik gabe. Gaur egun idaka 620 euro. Nire morureraz, jente asko Euskal Herrixan, 185 euro. Eta gexenogaz emakumik eta largunak. Zure pentsioa zein da? Zenbat kobratzen duzu? Gaur egun, 687, orduan, 700 baina gutxiago, noski. Milaka eta milaka persona bezala ze. Zuekin Angel Alkalde, Portugaleten sortua, 74 urte ditu. Ondoko Santurtzin bizida egun, alokairua ordaindu behar duen pisu batean. 28 urtez kotizatu zuen, azkeneko 8etan ez zuen lanik egin esteetako minbizi baten ondorioz.
Pentsionistak Martxan elkarteko kidea da. Hombre, Ángel. Kaixo, Charo, arratsaldeon. Buenas ¿Qué tal? tardes. ¿Qué tal estáis? Bien, ¿y vosotros? Bien, ¿Tú bien. qué tal estás? Vamos tirandillo, Bien, vamos tirando. Sí, ¿Solo sí. tirandillo? Sí, poco a poco, mejor, pero bien, ¿no? bien, sí. Muy bien. Bastante mejor, sí. A ver, ¿qué necesitabas? Bueno, tenía lo del estómago, Sí. el protector. Ah, vale. Zure egoeran Hego Euskal Herrian 300.000 bat zarete, 700 eurotik behera kobratzen duzuenak. Bai. Nola egiten da hori egunerokotasunean? Nola egiten da aurrera 700 euro baino gutxiagorekin? Bai, zailtasunarekin, noski. Yo quería preguntarte un poco, Charo, porque Dime. yo pertenezco a una asociación de pensionistas Marchan. Nos preocupa mucho la gente que todavía no reclama el derecho que tiene a recuperar el dinero que paga por las boticas, lógicamente los que cobran o los que cobramos por debajo de 18.000 euros al año, como tú sabes. Sí. Alokairuan zenbat ordaintzen duzu? Alokairua da lagun baten bitartez, noski, 450. Eta horrek esan nahi du? Horrek esan nahi du, adibidez, Foru Aldunditik kobratzen dut 450 alokairuen laguntza. Eta beste laguntza alokairua ordaintzeko organismo bat laguntzen gaitu. Cada vez la gente está más informada, pero todavía hay bastante gente que no se ha enterado. Zuri hilabetean zenbat gelditzen zaizu zuk gastatzeko? Geratzen zait gastatzeko? Pues ez dakit, 1 euro edo... Casualmente, hace mes y pico, estuvimos con una amiga de Portugalete, que yo soy de Portugalete, y la preguntamos por no sé cómo salió el tema. Estuvimos hablando ahí con ella y tal, una persona ya de edad y tal. Y, Ana, ya tú haces el papel para recuperar el dinero que pagas, viuda, la señora ya viuda. Me dice, no, hace así un gesto como diciendo, pues no tengo ni idea. Sí, no hay gente hago. que no se ha enterado Me lo todavía. tienes que decir a la hija. Kartila begiratzea hilabete bukaeran, Bai, noski. zaila egiten zaizu? Batean joaten naiz, bankura, alokairua ordaintzeko, eta gero begiratu, zenbat, gaur da 10, 15, hori, begiratzen eta kontrolatzen. Mientras viven los hijos, pues normalmente muchas veces son los hijos los que Los echan que una ayudan mano, para hacer eso, sí. eso es. Pero efectivamente hay mucha gente mayor Esta vivía que... sola y como miles de personas que viven solas ya, claro. Sí, incluso que nos dicen a lo mejor, bueno, mira, lo voy a dejar porque eso es un lío, Sí, porque no sé cómo efectivamente, hacerlo, que te da pena porque sabes que Sí, tienen a lo sí, no, mejor claro. unos ingresos muy justitos y que les Sí, vendría sí. muy bien. Gaur zenbat euro gastatu dituzu? Gaur, egunkaria, bakarrik. Neukan ogia txokoa, orduan, Saiatzen zara 0 euro gastatzen dituzun egun asko izatea? 0 zaila da. Zeren, gero Egunkaria gutxienez metroan ordaindu behar duzu. Negua aurten oso hotza izan da. Bai, negu hau ikaragarria izan da, bai. Eta zuk berogailua gutxitan pizten duzu? Ez du pizten, nik ez. Ez. Mantak eta mantak. Egon dizen egualdi xakin, egon biharrenin batzuk haute dizen morure remangata, nik ibiltzen dut. Jerse luzi, gero beste jerse potolo hau bat, eta gainetik bata eder bat. Zergatik iritsi zarete onaino eta esan duzu pentsiodunek onaino iritsi gara? Gu geuk olako galdera egiten dugu gure artean. Hainbeste urte, mugitu barik, eta orain bapatean, denbora gutxitan, jende atera da primeran baikorra, noski. Angel, pobrezia egoeran bizi zarela iruditzen zaizu edo ez? Ez du pentsatu. Baina askorentzat kanpotik ikusita? Bai. Harrigarria egingo zaio berogailua ez piztearena? Bai, hori badakit, bai. Horrek izen bat dauka, pobrezia energetikoa. Bai, hori da, baina, ohitura ja, hori mantarekin jotake. Zu, Angel, humilatuta sentitzen zara, bizi duzun egoera ikusita? Ez, nik ez. Baina, zu bezalako beste pentsiodun asko bai? Segurazki bai.
eta gaixorik. Jartzen ari dira, poliki-poliki jende desente, olako egoerarekin gaixotasunak eta arazoak osasunarekin, bai. Zeinek dauka zure egoeraren ardura? Instituzioek? Gobernuek? Gaur egun? Nire ustez da, orokorrean da eredua. Eredua ez da hoberena. Aldatu behar dugu zeo zer. Egin dezakegu, nahi baldin badugu. Borondatearekin egin dezakegu, nire ustez. Nola ikusten duzu, zure etorkizuna eta gurea? Horregatik gure borroka da zuentzako ere bai, Zuentzako ere bai. Atxean daudenentzat, edo etortzen direnentzat, beste mundua, desberdina, hobeago. Hemen Elizondun dugun arazo handienetako bat da, Jesusek komentatu duena. Gehienak nekazal munduen ibilezate. Jende guztian labrantza dibizi zen ganadero, eta guk baserritarrak, animaleekin eta kanpoko lanekin haitu garenok, indugun lanaindako ez du aski pentsione. Fabrikana izan denak, pastutu igual, badio 20 urte, 30 urte sartutuztena bakarri fabrikan, eta gero, ibili badio bajakin de historio denak obratutuzte. Eta guai badaukote 1.400 euro edo igual gehiago pentsioa. Eta gu berri 600 euros, hoi ez baita jauzaguetako. Eta ze pasatzen da, pertsona guzi horiek kotizatu zuten autonomo edo regimen agrario deitzen den hortan. Gu doble lan egin dugu. Eta gero, kotizatu gutxin dugula, galditzen zutena, galdin bazuten gehiago main ginuen. Ez da gure faltare hortan. Pagatzen alba ginuen, entzeatuko ginen gehiago pagatzen. Baina ez ziguten nahiko bazen, baina eskintzen guten galdetzen gehiago, ez da guria bera. Eta beraien pentsioa haunitzez bajoagoa da, erranduzun bezala fabriketan edo industrian ibili zirenekin konparatuz gero. Elizondo herrian gaude orain, Baztan ibarrean. Bea Urrutia teknikariak gidaturik, solasean ari dira Baztandar erretiratuak. Zaharretxean bertan bizi dira Jesus Gaztanbide eta Miguel Torena. Jesus Baztango txoko aparte batean jaioa da, Orabidea mitikoan. Eta Miguelen jaioterria ere oso berezia dugu. Azpiliku eta herriko baserri bat, naiz eta mendiz bestalde kokatua, Urdazubi gainean, ur mugatik iparraldera begira beraz. Horren ondorio entzungarria Miguelen euskara, hegoaldekoa ematen ez duena. Ni beti sentitzen nuen, bihotzean banuela jalio zerbait, palpitaziones bezala izaten dituen. Bakarrik pasatzen zen eta tira intzina, baina ailatu zen egun bat etzen pasten. Esnea trabear nuen, 26 litroko ultzia, betea bizkaren hartuta nuen tiratzen al. Eta ganitzen medikura, medikuak hilatu ninduen eta fuera igorri ninduen ospitalera. Eta inen induela zerbat, expediente bat edo, kobratzeko, invalidez bat. Ninduten el 55% erroitama hortze juna indeko. Nik 600 eta algotut, zukero olatu doike? Nik 629. Bai, nik ere berdin dugu bio. Gero sentimozen bai. Giza seme bat, 96 urtekoa, solteroa, eta hemen, zaharretxean bizi dena orain, Elizondon. Nor nahi zen? Bai. Jesus Gaztanbide. Orabidean sortua. Lekarazko baserri batean. Herritik 3 orduko bidean lehenko bizitza klasean. Hoai badu kotxe bideak eta badirinak, baina lehenu ezkin nuen, holako bide txiki bat zen baserri guztietan han mendian. Lehenoko gizan kotizazione txikia batzen ginuen. 10 peseta seginen batzen. Hola, bai. Gero batzen ginuen gehiago, baina. Pues ja eskola utzi nuen, 14 urte betetzera airatu nitzelai, eta ja hasi nitzen etxeko lanetan.
Zera behiepa gintuen, ardiak ebai, eta xerriak, eta oikin iten ginuen lana. Guztiz gainera ni bakizu zer nituen maite gaur eralatut ardiak. Ardiak? Neetako jinkoa baino gehiago zen. Ezki nuen kalkulatzen nola atrako zen gauzak, lana eta gerokoa gero. Orduan denbora hartan, gerra pastu berria zen, gerra zibila, eta bazagon eskazia unetz, eta behartzenin etxean produzito, zera janaria. Txegak, aizkorak, aitzurrak, etxeko lana, etxeko gauzak. Ekziren gure eskola urazen, oio hartu guk gero. Bakizu, gure demoren eskinen hartzen, baina guai hartzen gara, fabrikantek gure dobleak horrezen zuten. Gu geltu gara hor bajo gaude, eta guai gauden tokian falta dugu zuza, hori da historioa. Kontrolik etzen orduan denbora hartan. Gero, nik nituelaik 30 bat urte, hasi zen hau seguridad sozialeko zera. Eta nik behala azeptatu nuen, eta nire guratxo berriz ez zuten aiture nahi. Hoi biltzeko zikianat pentsatu zutela, eta etzela hori behartan. Nik aintzinat iratu nuen, eta, bueno, orai, pentsione apalak izantare, badugu beti zerbait. Noizuet entzundanago eta uri nen balute 900 euros eraino oigo. De baliteke zerbait gurezeko. Nik usteutena da, batzuk esaten dute, guk izan ginen bizitzara bueltatuko dela jendea, baina gauzoi ez da izaten al. Gauzoi ez da lehenko bizitzek izaten al, eta kabo. Mundua berritu behar du. Baserriak ustu diedenak testie beteko. Diedenak akitu usta. Amazena galdu nuen oain dela 16 urte. Eta geltu ginen anai arrebak etxean. Eta arreba nuen itxutua total. Ez zuen ikusten argik ere bazenik. Total itxutua. Da biek gelditu ginen baserrian, eta han eskinen ongi ala manera hartan, eta hortako torre ginen residentziara. Momentu txarretan guazi. Momentu txarretan gelditzen gara, Miguel, gure ondorioen dako. Hortako pentsatzen doa giene gauza buelta main duela edo hobeto atrako dela zerbait, ez dakit nik. Igen behar dena 0,28 da. Horrez ez suposatzen du 700 euro kobratzen dituen pensionista baten igera izan behar da €1,75 Enkarnak erraten duen bezala, irribarria dela, ez? Gurea beti aira apaltzen. Beti apaltzen. Eta bera, Erramukoroen zainez gara inoiz egon, baina zerran guri zer den txarreta zergon. Estatuak eskalentzat bakarrizketa. Ez zurretara... Eskontzerakoan etxeko andre bihurtu zinen. Bai, etxeko andre. Alarguna zara? Alarguna mesa. Bakarrik bizi zara etxean? Bai, bakarrik zenek. Ondondoratua txarto oratua, azturak badakizen den gure... Zenbat diru sartzen zaizu pentsiotik? 600 da pieko izaz azpireun. Gaua xamurra bada, xamurren malda. Aire garbia purra zigarroaren kea. Atxiki eta arnastu aski eta pakea. Gizon aldarron dut bada, beren pagozua dago. Andri aldarron dut bada, gizonen zatitxua pakarretoko. Hori zahetxeta. Andriak ez dauzaten, Andriak ez dauzen biharrik. Andriak etxoko biharrak egiten dituz, asko gana, gizona baina asko gezo. Eginaren ordaina sobera eske alda. Gaixotasunera etorten bara eta emoten motzue medikamentu pagaen bizuzenak asko balixora belako, nasa hote ixe bezen, laga hiltzen. Erantzi eta erantzi gauak arrazoi dauka. Erantzi hitzak eta... Eta uste duzu, gazteek zuengatik borrokatzen dugula? Ba, ni azkaniko Bilbon izan manifestazioen gazte asko izan zinen. Da ni postuin izan. Da ni ikusi nuen pankartak egin be, gure favorez.
benetako isla da zure begien mintzo. Gaua putzua babazin daiteke hauta. Gaua xamurra baba xamurrenen balda. Jente asko txartu pasat. Hau etorri izan, ondala 5 urte ero hariño. Zer sentitzen da horrelakoetan? Emozioa, tandizia, postasuna. Bai. Benetan, hori nik ez odezaten esatearen. Olago kondizio txan bizitzako bizu ba. Zeu sufriuten da inguruko guztipeare sufriutenek bizuz? Marije, aurkeztuko diguzu zure burua, nortzaren, zenbat urte dituzun? Ni naiz Maria Jesus Egia, daukate 72 urte, da pensionistinaz. Noiztik zara pentsionista? Ba, 10 urte, hasi nintzen papeleoak etxen. Eskonduta zaude, seme-alabak dituzu? Ba, eskonduta nago eta 3 seme-alaba. Eta, denak elkarrekin bizitzaete etxean? Eskondua dago Italian bizitzen, eskonduta dauta, da bestiak etxen daukatez. Zein izan zen zure lehenengo lana? Ni lehenengo lana umetan inera, umi zain duten. Da gero krize da, Belgikara. Belgikara zenbat urterekin joan zinen? 15. 15 urterekin. Bai. Eta nolakoa izan zenan esperientzia? Oso ondo. Oso ona. Esperientzia oso ona. Nolatan sortu zen aukera hori? Ba, ezaunak neukazen bertan be bai krizia da, darek eru ustez. Bai. Frantsesa hitz egiten zenuen? Frantsesa bai, da walon. Eta han eman zenituen zenbat urte? 10. Horrela 10 urtez? Bai. Eta gero erabaki zenuen Euskal Herrira itzultzea? Erabaki neban, osautu neban gaur gizuna dutena, oporretan, etorritxa. Dibili ginen kartieten 3 urte. Da gero ba, oa maitxu, oiro formalazi. Detornitzan, piarra, penan deja zetornitzan. Ze angustona neuen. Baina ja da mu gizon hona toka jatet. Marije Zuekin orain, Lekeition sortua, 72 urte ditu eta senarrarekin bizi da. Biak dira pentsionista. Kalkulagailu aterako dugu. Ze diru sartzen da zure etxean? Nire etxean, hambre gizona eta neuriaz, 1.400 da piku, bota 1.500. Senarrak ere pentsioa duelako? Bai, noski. Zenbatekoa? Ba, 1.000 eskaz. Eta zurea? 500 da zeo zer. 1.500. Eta horrekin nola bizitzarete? Neure txidotenetik eta bizitzen neukeruan oferta dozen lekure zuen nauta beste, ba, defendidu. Ez da duten modun beti. Defendidu. Alargun geldituko bazina zure egoera nola aldatuko zen hortan pentsatu duzu? Bai, asko. Orduan txeba izango lizatekena terrible. Zergatik? Kalkuluak egin dituzu? Ba, imaginak entzen bada berdi ja. Neuri bezeo zerkenduko leukui entera gizonen ardiz ja. Da neuriari bekendu, zikusten dut beste alargunari zepasa jaken. Borkeri bat. Pentsioa erdira. Argizak eta urak eta komunidadik eta horretan barrin pabir diraz. Horrez da pentsiño ibazoz da zu bakarra bazoz.
Dendera zuizen inbestotzu esaten, zu bakarra bazaoz. Errezoiaz, hoinen beste kostaten da. Kostaten dena pagan berda. Da beste lan, bakizuzen bizun. Pasan urtean eta urten bebai, iberduerako papel batzuk eta behin ja, nik indotzu merkio etxen dutzu. Por ejemplo, igual eta 5 euro, gutzako asko nahi izan dugu esan. Asko. Hori laguntasun handia izan da iberdueran hori gualti hori. Lekeitio herrikoa dugu ere Marirro, 77 urte, alarguna, 5 seme-alabaren ama. Egunero Marirro jubilatuen egoitzara joaten da, goiza ematen du bertako bulegoan, lanean. Arratsaldean berriz, kartetan aritzen da. Hipoteka ordaindu gabe utzi duzue, hilabeteren batean? Bai, hilabeteko retrasua gabiltzaz. Horrek, kentzen dau, ienten dutzu, 50 euro da, beste 60 euro hipotekiak etxen gaitzuz gehiagopa biharra. Retrasuk gaitzik. Hona hemen gure gaurko 3. lekeitiarra. Angel Negrete deitzen da, 62 urterekin jubilatu zen. 32 urte kotizata, baina benitzen kotizata 35 urte, igualko garako neba 1.500 euro. Ze ondo kotizaten eban. Baina, bueno, ja 62 urte nekoan, da ja nekoan gogorik segitzeko beste 3 urte. Minimoa, pentsio minimoa hitz egiten dutenean, 1.080 aipatzen dute. Bai, eskatzen dabe hori. A ber, dana ondo junda. Izango lizatekez, 14 paga, izango lizatekez hori, 12.000 euro eta pikus izango lizatekez, ezta? Bai. Desente. Asko begitxutan, oizki. Ez kapritxukine. Ez oporretan junda. Etxi ondo erunda. Da nun ofertak araxe junda. Alarguna zara? Alarguna. Bakarri bizi zara etxean? Bai, bakarri zen ez. Da boze malabakoa da ze. Eta zenbat diru sartzen zaizu pentsiotik? Nire hori da, 600 da piku izia 700. Hori da nire, eta guaten jubilazen daia. Darraina doni moilan saltzen, zapuak honen beste balizio da, fanekik honen beste. Eguneko garraina danetik fanekak erosi. Zapua oso karu data. Olentxe, numerukin ja. Numero asko ja. Baina asko, Urtin askanean, Zer espero duzu ateratzea borroka guzti honetatik? A ber, ni pentsen dute, on baino oso zarre gehiugo bai, ez da? Ozikiran, zubidia, ezen dezela utz koma 25. En dezela biziak ion dela. Bat ion dau, bat. Bat etardi ion dau, bat etardi. Utz koma 75 ion dau, aixen. Osa, biziak zer ioten da ben, aixen eskatzen dut. Ekin behar dela gauziari lortuteko zer. Borduan, berxen birko da. Ekin, ia lortuten bada. Rajoiren gobernuak esaten dizue aurrezteko, edo pentsio plan pribatuak egiteko, hori egin daiteke? Pentsio pribatuak itxeko lehengo diru, berda? Diru ikespako zelan nengoz. Ezin duzuen pentsio pribatu espako diru hori? Rajoiren gobernuak konponbide modura proposatzen dizue luzeagora arte, beranduagora arte lan egitea, edota aurrezten joatea zuen bizitza profesionalean. Bai, da zelan aurreztu behar da, osea, biharrik apenas dago, prekarizu da. Biharra, eukibida bela, danak. Ze biharrik espadago, hau ezilek aurratzak ekarri. Rajoirek propuestak, ez da huetzen propuesta desente bat, bez? Bai euren suelduak iotia eta horrenak eta kasarrealena eta hori. Zuk izan duzu aukerarik horrelako planen bat egiteko? Horre gauzak solteratan ero pentsaban ebazan bai, baina horre gauzak esatez niri pasaburutik. Bestelan igual, kastetan, baina esaten ez pasanik. Nik ez du pentsada
Bihar da, nik ez du pentsa besterik. Ekin noiz arte? Lortu arte, alba da baina. Eta guk izten dugunean, behiatzen ditatu zenak espadoke, ekin badabe. Arepe ekin ekin badabe. Esperantzi daukat eskolerrez askatute ikustia. Do holan bai mejoralek egoeria. Hemen badao jente balizokua, jentik eilekena errizaltza eta erriza hori. Its roots are at my feet. I walk so it won't thread. Diru bada. Ez da nada kontzientzia politikoik, eta ez dakarre borondateik, baina diru bada. Chocholos y quiño y urte banae que los pensionistas no son ricos porque tienen un piso en propiedad, es que hori ezaren berdegero, Cuando olako gauza bateko itxeko berroi urtin ezin pagata egon gaz eta gero geurida nire ondiogan zen berdau saldu. Eta noa kumigazlo, euran etxea. Pintxiakarre ondarrun leko bat da, jentie beran buruaz beste etxen da, hartati bera botaten dabe. Hartan egon gora, koli. Olako bisimoru pintxe badabe, araxe jumbikoaz, zen berdau ba. Eskin hasi bigaz, hartati bera. Ya está, se acabó. Enterripes. Ikusten badezu euskeraz eta erderaz, irreibindikazioak pitximan desberdinak dira. Zergatik erderaz... Dena konturatu, Behitxu. Pentsio publikoak 0,25, KIP, bai. Hori da, eta begiratu erderaz? Con el 0,25 no se come, esta bardine. Gero? Eta subida del IPC. Bai. Eta pensión mínima 1080. Bai, hori hor... Zuzendu egin behar dela. Bai. Bai. Demagun, 600 euroko pensioa. Igotzen dutela 3% ere. Bai. Izango ziren 18 euro. Ze soluzionatzen du kopuru hori. Pensio horrekin, noski. I know that in your heart there is an answer to a question which I'm not as yet aware that I have asked. Kontrabando honitz bazen hemen muga onduan gaudelakoz, eta... Kontrabandoa zautu nik urare, txikitatek. Ta gure demoran, guk 20 urte gintuen demoran, 15 urte gintuen demoran, basarri ontzen gauze balienteena zen. Etxeko lanakin, eta tartean kontrabando pixka diru berri bitxat hartzen zen. Bai, diru beltza, hori bai. Ara, izizten zinen. Esaten dute, con el 0,25 hasta el 2022, zerdon hori, galduko dugu eunetik 20, capacidad adquisitiva. Da impresentable. Ja. Eta gainera, ez dute la hucha de las pensiones. Hori gainetik. Komentatu duzen bezala bizi guztien lanean pastuta ondoan, erretiratzeko momentua llegatzen da, lana itetik uzten duzue, eta lere ezin tranquil bizi. Beti sakelari begira, diru eta xoxai begira, eta horrek ematen dituen burukomin eta preokupazioekin, ez? Beti badu zerbait zoriontasuna falta. Irakaslea izan naiz ere, eta gero azkeneko urtetan administrazioan ibili naiz, eta orduan
ez naiz pensio misero horietarikoa, baina ikusten duzu injustizia hain handia gizartean, 250.000 hegoaldean 700 baino gutxiago. 700 euro baino gutxiagorekin, Ni neue olakunez animoz handiriku ez naiz, baina nik neu pentsatzen dute danon arte herriak guztietan jaso zer lortuko da zuzer. Pentsatzen dute. Aleginak enbir direz bintzat. Horren aleginak. Eskaz dugu, baina badugu. Akitzen bada? Akitzen bada? Ez dizut esan, Sagra, joan behar naizela Londresera. Bai, baina noiz joan behar zera? Londresean nu. Nebre semi bisidean, eta nire semik eizta. Bileti bera bisaldu, bera pagata, por supuesto. Qué suerte tienes, chavala. Bai, suertea da, bai. Karure. On presiosure. Suertea da. Da gainetik biletea bera bialdu. Daukazu seme bat benetan, zoragarria, Bai, benetan. Seme bi daukat eta bia dira zoragarria, benetan da. Suertea daukat. Leko askotak uten ginen, eroguna pasatea, da nikon horre gauzok ez dutxua zitzen. Eta nire lagunak pen handixerak arre, baina, klaro, ez maz, egiz ezateko, ongurtien izazten eurak ordainduko zenela. Esan ditzen ara, egun bateaku, bai izango nuke. Baina 8 egun inon konture ibiltzi ez du nahi, derrigorrezku ez data, denakun. Eta izte, insistiu, baina nakun. Lotxa sentitu duzu inoiz etxean dituzuen bi pentsioak eskasak direla iruditzen zaizkizulako? Lotza ez. Bentzabez. Lotza ostuteko egon behar da. Ez. Hilabete bukaerara iristeko zailtasunak dituen pertsona batek, egoera hori nola eramaten du, lotxarekin? Nik ez da pentsaten lotziaz, klaro, igual bai, apur bat, igual kalian, ez da bezaten, beste arpei bat daukazu kalian, etxian. Lotzi izango litxake lapurtzi. Birrestan morure diru irabazti, trampakin, baina nik ez dakat hori. Nik dakatena aldin dakat eta ez dakat eskutateko. Ez duzta motan lotzaik. Uste duzu pentsio dunei lotxa ematen diela batzutan euren egoera azaltzea? Batzuk igual bai. Bai, porque pertsona asko dauz, ez da osana konto. Bihar zen handiza daukena. Beste batzut dauz, por ejemplo, semi daukazenak etxean. Daukazenak bigar barik. Etxean daukazena batzuk uale, emote ontze budu haustia, ez urtetia, deitxen barrun daukazenak. Horre guztiak beren ganien dagoz. Da, orduan horrek gauzok, ez da laguntasunik, laguntzeko erarik ez da moten, porque ati ezoten bozezuk, eta preguntaten bozezu, anraren bateria hori hori, inobez dutzu zango txarto donek. Inobez. Nik al fin al cabo, daukaten urtik jagalditzen jatenakin, ni betzo eta aguantako dela, baina nire umiak eskaz. Etorkizunin zeuek bilatu biko zue, gu txarto bagazi zuek ez da itxo beto dengo zazen. Izango era lehenkoko generazioik, bisiko erala, gurazu bisi dizen baino txartu goba.
Eta zer egin behar da? Zer aldatu behar dugu? Ba, lehenengota bat peperitxan aranjito hori emonez botorik, hori lehenengota bat. Hori lehenengota bat. Da gero, eskatu dezente bateri laguntzeko bai gaztiari, eta bai pensionistari. Gore bixi guztien biharri nahi gero. Hau deskarra. Hola, miserixan bixitxi. Ez da eskubideik. Eta guk hau ez da mereziu. Ez da mereziu. Ezker honek ez da uber, baina geuri dana emon.